Kaixo, orain zenbaki osoen alderaketa landuko dugu. Ikusiko dugu zenbaki oso bat noiz den handiagoa beste bat, baino noiz txikiagoa, bi zenbakien artean zenbaki dauden, eta bat. Buruan eduki behar duguna beti da zuzen bat dagoela, zuzen hontan negatiboak ezkerretan daudela, positiboak eskubialdean eta zeroa erdian. Eta horrekin hasi daitezke konparaketak egiten. Orduan, guazen ikustea. Ni bali badut 3 positibo eta 5 positibo, bietan zein da handiena? 3 ala 5. Nik uste dut horrez daula dudarik, ezta? 5 da handiena. Honek esan nahi du, gogoratzen zate, handia, honek txikia. Taldeantziz, hau da handia, eta hau da punta dauna txikia. 5 da handiagoa 3 baino. Zergatik da 5 handiagoa 3 baino? Hemen jartzen du. Zuzenean eskuineago dagoena handiena da. Orduan, nola 5 eskubirago dagoen 3 baino handiagoa da. Berdin esan dezakegu. Zein da handiagoa? 8 ala 1. 8 eskubirago dagoelako. Zein da handiagoa? -5 ala 0. 0 eskubirago dagoelako. Zein da handiagoa? -2 edo -1. -1 handiagoa eskubirago dagoelako. Orduan, ikusi zazete, -3 da txikiagoa -1 baino. -1 eskubirago dagoelako da handiagoa. Bigarrena, bi zenbaki positiboen artean, adibidez hau, balio absoluto handiena duena da handiena, ezta? Zergatik, zerotik urrutiena dagoelako. Orduan, balio absoluto handiena duena, zerotik urrutiago dago, adibidez 4 eta 7. Zein edu balio absoluto handiena, 4 ala 7. 7 urrutiago dalako, horregatik da handiagoa. Alderantziz, bi zenbaki negatiboen artean, bi negatibo baldin baitut, balio absoluto txikiena duena da handiena. Zergatik? Adibidez, -1 eta -3. Zein edu balio absoluto txikiena? Hau da, zerotik gertuena zein dago? Hau, ezta? -1, hori da handiagoa. Zerotik gertuago dagoelako. Orduan, zer da handiagoa? -7 ala -4? -4. Zergatik? Zerotik gertuago dagoelako. Edo balio absolutua txikiagoa duelako. Hori da, bigarren esaldia. Hirugarrena, edozein zenbaki positibo, edozein zenbaki negatibo, baina handiagoa da. Hori dudarik gabe. Hauetako edozein hartuta, hauetako edozein baina handiagoa da. Eta azkena, zeroarekin zer gertatzen da? Zero da edozein negatibo baina handiagoa, eta edozein positibo baino txikiagoa. Horren, hau ulertuta, guazen ariketa hauek egitea. Ordenatu, txikitik handira. Horren ditugu, 3, -1, 6, -7, 0 eta -5. Horren, hartu behar dugun, esan dugutelako txikienetik, zein da denetan txikiena? Txikiena da, zerotik urrutiena daguna. Urrutiena, ezkerreta dagoena. Horren, hartu behar ditugu, negatiboa ditugu. -1, -7 eta -5. Zein da denetan urrutiena txikiena dena? -7. Horren, jarriko nuke. -7 da txikiena, gero dator -5, eta gero dator -1. Jarrai dezagun. Hor, geritzen zaigu, 3, 6 eta 0. 0 esan dugu dela edozein positibo, baina gutxiago, txikiagoa. Horrengoa dator 0a, eta hor, hasiko gara ja positiboa jartzen. Zer handiagoa? 3 edo 6? 6 handiagoa da. Horren, lehenengo 3 jarriko dut, 0tik gertuago dagoelako, eta azkena 6. Hau izan zaiteke, ariketa mota hau. Eta beste ariketa mota hau. Zenbat zenbaki daude, -10 eta +12 artean. Orduan, -10 kontatu behar dut? Ez. -12 kontatu behar dut? Ez. Tartean, artean daudenak. Orduan, guazen ikusteak, zenbat negatibo dauden. Zenbat negatibo daude -10 arte? Eango dira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 negatibo daude. 10 ez dugulako kontatzen. Zenbat positibo daude? 1, 2, 3, 4, zenbat daude? 11 positibo daude. Orduan daude, 9 negatibo, 11 positibo, eta 0a ez egun aztu behar. Eta orduan, zenbaki daude bi
zenbakien artean, 20, 21. Izango izateke, 21. Eta da, gaiaren bigarren zatia. Ondo izan, beste bat arte, agur.